Deliriuma pertsonaren egoera mentalaren bapateko aldaketa da. Bapatean, maila kognitiboan, arreta falta, desorientazioa, buruz ikasteko zailtasunarekin eta diskurtso inkoherentearekin dagoela ikusten dugu, ez? Haluzinazioak ere edo ideia deliranteak. Pertsona egon daiteke edo hiperaktiboa, urdurin, harritagarria edo alderantziz oso lohartua, geldia edo ez hain aktiboa, ez? Bi modutara. Eta egunean zehar aldaketa izan daiteke ere. Goizean egon daiteke esan dugun, ez? Hiperaktibo modu hortan eta arratsaldean bapatean beste modura. Deliriuma esan dugun bezala, ez? Bapateko aldaketa da. Denbora tarte labur batean konpon daitekeena, egunak naiz aste edo hilabetetan, baina bai konpontzen dena, ez? Pertsona aurreko egoerara buelta daiteke, egia da batzutan ez diela ehuneko ehunean rekuperatzen. Eta bestalde, Alzheimer dementzian, adibidez, ez, ohikoena den dementzian, hasiera oso mailakatua da. Pixkanaka, hilabetetan eta urteetan zehar ematen dena. Hauek, dementzia hauek, kronikoak, endekatzaileak eta atzeraezinak, itzulezinak dira. Hasten duen kausa printzipioz organikoa da. Gaixotasun baten deskonpentsazioa edo medikazio aldaketaren batekin edo medikazio gehiago hartzearekin, beste batzutan kirurgien ondoren ere oso ohikoa da ematea delirium kasu hauek. Pertsona hauetan, adin aurreratua duten pertsonetan, dementzia duten pertsonetan, ikusmen edo entzumen arazoak dituztenetan, azkenean aukera gehiago dute konfusio kuadro bat izateko, eta ja kausa arinagoekin ere infekzio batekin adibidez, arnas aparatuko infekzio batekin, horrek egiten dizu konfusio kuadro horretara iristea, Azkenean arrisku faktoreak horiek dira, adina, dementziak izatea, eta bestelakoak. Kontzientziaren aldaketa, esan dugun bezala, memoria arazoak eta funtzio exekutibotan ere arazoak, ez jakitea nola egin, hizkuntza, arreta, pertzepzioaren aldaketak, bapatekoak, denak bapatekoak. Delirium hipoaktiboan, pazienteak logaletua, nekatua edo deprimitua dirudi. Eta hiperaktiboan aldiz, urduri, irrikaz, bapatean asaldatuta, eta ez duela ezertan laguntzen. Diagnostikoa funtsean klinikoa da, behaketa. Behaketa, pazientearen oheburuan jarri eta azkenean sintomen informazioa jasotzen joatea. Goizean, eguerdian, arratsaldean, aldatu daitekelako, esan dugun bezala. Eta gero alderatzea bere egoera normalarekin, eta badaude ere eskalak eta test desberdinak, baina garrantzitsuena da sintomen behaketa. Azkenean garrantzitsua da, deliriuma esan dugun bezala kausa organikoa da, zerbaitengatik ematen da, eta beste gaixotasun psikiatriko batzuk ere, beraien kausa daukate, baina deliriuma kausa organiko hori detektatuz eta tratatuz pasa daiteke. Beste arazo psikiatriko batzuk, beste tratamendu batekin.
Maila fisikoan kalteak izan daitezke azkenean portaera aldaketengatik, erori daitezkeelako, oso urduri, oso asaldatuta baldin badaude, zauriak ere egin ditzakete, azkenean delirium fase batean dagoen pertsona bat, ez dugu mugitzen uzten eta zauriak egiten zaizki, azkenean maila fisikoan, erortze horiengatik, zauri horiengatik ari gara beste arazo batzuk jartzen ere, eta horretarako, beste aukera batzuk izaten dira, ohe baxuak jarri, horrela, mugitu daitezke eta beraiek ohetik altxatu nahi badute, eta maila mentalean, aldaketa kognitiboaren ondo eza. Azkenean, beraiek ere ez dute ulertzen ze pasatzen zaien. Nabarmen eragiten dio, sufritzen ari diren pertsona hauen bizikalitateari, azkenean, ospitaleko egonaldia luzatzen du, delirium prozesu batean dagoelako, heriotza tasa handitu, instituzionalizazioa, eta komplikazioak izateko arriskua handitzen du ere, esan dugunagatik, eta azkenean narriadura kognitiboa eta funtzionala izateko arriskua ere areagotzen du. Azkenean dementzia duten pertsonetan, dementzia hau larriagotu egiten da ere, eta horregatik gomendagarria da dementzia duten pertsona hauetan, konfusio kuadro bat izan ondoren jarraipena egitea. Hemen dementzietan bezala, elikadura ona mantentzea, hidratazio ona, atseden ona, ingurumen estimulu egokiak, betaurrekoak, audifonoak behar baditu pertsona horrek erabili ahal izatea, berarentzat azkenean erosoa izateko, estimulazio fisikoa, kognitiboa, soziala, errutinen jarraipen bat, beraientzat izatea normaltasun bat bezala. Garrantzitsuena ikuspegi ez farmakologikoa. Azkenean gomendagarria da, ordutegietan eta oinarrizko jardueretan errutinak aldenaren barruan mantentzen saiatzea, ordu berdinean altxatzea, garbitzea, janztea, gosaltzea, paseatzera, ateratzea, etxean ez gelditzea, ez isolatzea, eta hori berriro hasi, bideratu, estimulatu, eta momentuaren arabera, hori dena. Giro lasaia argia, egokia izatea, ez gehiegi, ez gutxiegi, eta orientazioari laguntzeko erreferentziak bezala, erlojua, adibidez, egutegi bat, data jakiteko, argazkiak edo familia objekturen bat, badago, hori dena. Gainerako profesionalekin batera, sintomak identifikatzen lagunduz. Azkenean, gero sintoma horiek, jarraibide eta aholku berezietan, edo aholkuak, eman alizateko, familia horri eman alizateko, ulertu alizateko, eta jarraibidez farmakologikoekin maneiatzeko. Gero, test edo proba txikiak ere badaude, baina egia da, konfusio kuadro batean ez daude test batzuk pasatu alizateko, orduan hori gerora, errekuperaziora, jakin alizateko erabat, edo uneko unean errekuperatu dien edo ez, orduan test horiek pasatu alizateko. Lehen komentatu dugun bezala, azkenean terapia okupazionala. Terapia okupazionala ikusi dute, ikusi baino sentitu dute, nola izan duten
ez dizute esaten konfusio kuadro bat izan dut, ez? Baina bai, beraiek somatu dira nola dauden, ez? Eta emozionalki azkenean hori gero, ez? Ba, gutxinaka landu ahal izateko, ez? Eta ja berriro bueltatu beraien bizitza normal horretara, ez? Bueltatu ahal izateko. Eta kognitiboki ere, ez? Ba, landu ahal izateko, errekuperazioa ehuneko unean lortu ahal izateko. Vale, ba, pazientearen eskaera horiei, ez, momentuan, ba, laguntza ematea, eskaera horiek erantzunez, ez, beraiek dauzkaten eskaera horiek erantzunez. Lasaitasun giro bat eman, ez, azkenean esan dugun bezala konfusio kuadro hori jaitsi ahal izateko, komunikazioa, orientazioa, ez, ere orientazio hori bultzatu, ba, konfusio kuadro hori jaitsi ahal izateko. Vale, ba, dagokion lanbide taldeak, ez, ospitaleak, kanpo kontsultak edo eguneko zentroren batek, elkarteren batek, behar diren informazio eta azalpenak eman behar ditu, ez, gertatzen dena ulertu ahal izateko eta kasu zehatzetan nola jokatu jakiteko eta esku hartze farmakologikoaz edo ingresoaz gain, ja. Bale, ba, gehiengoa egia da ikerketa ez dagoela asko, gehiena prebentzioa delako, ez? Nakigu gehiena prebentzioa da. Ba, ospitale batean dagoen pertsona bat, ez? Ez egotea gelan sartuta, ohean etzanda 24 orduak, ez? Gela hortatik atera ahal izatea, kanpoa ikusi ahal izatea, ez? Buelta bat ematea, bera, ospitaletik jaitsi, haizea hartu, eguneko orduak eta eguneko momentuak berdinak ez izatea. Beti hori da gehien behar dena. Lehen esan dugun bezala, prebentzioa dela gehien behar dena horretarako profesionaloak, arrisku inguru horietan sentsibilizatzea da helburu hori. Ospitaleratzetan eta ere aurrera ematen prebentzio, detekzio edo esku hartze protokoloak egiten saiatzea. Gure klinika, azkenean banatuta dago zerbitzu ezberdinetan. Hospitalizazio unitate bat daukagu psikogeriatrian espezializatua, eta dementzietan, gehien bat. Gero, eguneko zentro bat ere badaukagu, azkenean etortzen da psikogeriatrian espezializatua gaude ere, eta hemen sakanan azkenean behar hori bazegoen, eta eman alizateko, jendeak, behar duten pertsonak, etorri alizateko eguna hemen pasatzera. Mediku kontsultak ere badauzkagu hemen Altsasun eta Iruñan aurreko urtean ireki genuela mediku kontsulta zentro bat ere. Bai pribatuki etorri daitekeen bat, bai osasunbideak hartu ditu publikoki ere psikogeriatria espezializaziorako deribatu ahal izateko. Eta neuropsikologia zerbitzua ere badaukagu, taldekako lanetan edo banakako lanetan. Terapeuta okupazionalek eta fisioek ere egiten dituzte beraien terapiek, pribatuki mantenimendua, etxeko laguntza ere, ona etorri ezin den paziente batek rehabilitazioaren bat behar badu, etxetara joaten dira lankideak, bai fisioak, bai terapeutak. Eta hori da pixkat gure esentzia, Bai, guk horrelako kasu asko izaten ditugu, azkenean gure unitatera beste ospitaleko beste planta batetik etortzen direnean, delirium kasu batekin adibidez, horretarako, espezializatua gaudela,
azkenean pertsona hoiei, ez, egunerokoan errutinak jartzen joan giro egokitan, lasaian, etxean bezala balaude, ez? Azkenean ateratzea, jan ordutegi berdinak izatea, erloju bat eman beti erabili badu, ez? Eta hor ja gutxitzen joaten da konfusio kuadro hori, ez? Eta batean ja beste pertsona bat, ez? Delirium batetik kanpo dagoen pertsona batetan bihurtu da, bera izandakoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.